Nire kasuan txikitan, ni hasi nintzenan desfilatzen, nola, niretzako nire etxean normala zen emakumeak atetzia, ikusten normala, baina eukitzen genitunean familiako azkariak hilak sortzean, ikusten dituen nire osabak eta nire lehengusuak desfilatzen zutela beste konpainiatan, emakume gabeko konpainiatan, eta ez nuen ulertzen zeba nire gurasotan nahiakin atetzen nintzen jaizkibelen, eta ezin nintzen atera nire gainontzeko familiako kidekin edo zein beste konpainia batean. Ja, eske ni txikitan beti, eske ez nuen ikusten jaizkibel, nire amatera zen pasteleo zen kantinera, nire familia baita, eta hori zen nahi nuena. Kantinera atera, nire ama bezala. Txikitan hori zen naiz baita, nire nahi ateratzen zera kubero eta dena pastelero zen, nire aitarekin eskopeta eta hori. Eta hori zarragoa izatean, esaten eska gainera trajea da oso polita, eta beti gustatzen pilo bat. Eta orduan ateratzea hor, soldadu bezala, hasi nintzen planteatzen. Ja pixka eta aldatu nunan baita mentalitatea, egia da gura dineko jende pilo bat, atatzen dela pastelero zen baita, eta hasi nintzela ikusten igual gehiago ateratzea beraiekin, dielako nire lagunak, beraien onduan. Nire aitak parte hartzen zuen gora haman, nik inoiz ezin izan dut aukera eduki gora haman parte hartzeko, eta egia da ilusioa ingo ziala, bai nire ama, anaia, Elizeba, Osaba, eta nire aitarekin denok batera edo zein konpainian parte hartzeko, eta kasu honetan gora haman parte hartzeko, ze baita alardea denona denez, nik aukera eduki beharko nuke edo nahi duen konpainia. Hori da, eta agian urte batean gora ama, urrengo urtean zurekin pastelero zen, eta urrengoan montainan adibidez. Nire atxona montainan atetzen zen, adibidez. Eta nire amora txangaien, eta... Hori da. Bueno, jantziko gera ez, lehenengo aldiz. Sale guapa, Gile? Bai. Batik nahi zuiratu. Brutal, oso polita. Gustatzen zait pilo bat. Ja, pentsatzen bai izango zela arrerago, baina gustatzen zait. Nola gainitzen zait. Ez eta gaina, ja naiz kapaz da imaginatzeko nire lagunekin mutilak, neskak, ateratzen pastelero zen.